Bortzirietan, Baztanen eta Malerrekan, bertako ekonomia hemen hasten da. Hektorrek legatz freskoa Ixiarren arraindegian erosten du. Ixiarrek badaki, Hektorren seme-alaben arrainik gogokoena dela eta bere gustura prestatzen du. Maria, lan egun luze baten ondotik, Xabiren arategira doa betiko orduan, eguneroko eskaera hartzera. Arakinak jazteko gauza berri baten bila, Amaiaren arropa denda bisitatzen du, eta horrek primeran aholkatzen du ohiko bezeroa delako. Saltzailea egunero bezala Julenen dendara doa, eta hark prest dauka eguneroko erosketa. Mariak bezeroak hartatu ondotik bertako ekoizlea hartzen du, egunero bere produktuak izateko eskaera ematera datorrena. Tokiko ekoizlea, hilero bezala, Maiteren ganadoa, hilea moztera. Han Mari Jose bere konfiantzazko elektrizista matxura konpontzen ari da. Mikelek elektrizistak bere eguneroko errutinaren zati gisa, ogi egin berria erosten du okindegian etxera joan aurretik. Horrela, salerosketa bakoitzak tokiko negozioei laguntzen die, zikloa itxiz. Babestu zure komunitatea, sustatu tokiko ekonomia. Gastatzen duzun euro bakoitzarekin aukeratzen duzu zein etorkizun nahi duzun. Hurbilekoaren balioa, ulertzen eta zaintzen zaituen denda. Europar Batasunak finantzatua, Next Generation, berreskuratze plana, Espainiako gobernua, ekonomia, merkataritza eta enpresa ministeritza.